Eta babesleak eskerrak eman dizkiogu. Galtinor, Ederzil Beker Kooperatiba, Lar Eraikuntzak, bertako igogailuak eta landalan tailerrak. Udane Ostolaza. Udane Ostolaza, 17 urte dituen arriskutzaile gaztea, eta honekin batera beste oriotar bat, Aroa Sánchez. 20 urteko oriotarra. Jopi Eizmendi. Jopi Eizmendi, 28 urte, metro bat eta 83 zentimetroko garaiera. Odei Irureta Goiena, izte eta laugarrena. Horte zueba, bikote bat. Azkoitini datorre, Jonunaro Goenatxo hirugarrena. Mikel Lopetegi, urra. Urdas, Magona Zelaia. Paulo Azpiazu. Jose Ignacio Saizar, Luis Arbe. Eta Josu Irani. Ordu zueba aparteko giroarekin. Hasi dira ba, motorra berautzeko 2 minutuko lasaioa, Aroa lehendabiziko jasoaldia. Burututa, bigarrena 10 segundu bete direnean. Hor da Udane gaztea. Laugarren jasoaldia Udanerentzat. 5, 6, 23 segundu. Zortzi. Amargarrena, oraindik aurreneko minutua ez da bete. Orantxe, aurreneko minutuan 10 jasoaldi, 11garrena, orantxe gain hartu du. 12nakoa izango da, lortutakoa. 50 segunduren faltan 12 jasoaldi.
14, hogei ateratzen dira nor. 15, 16, 30 segundu eskaz. 17, 18, erritmoa pixka bizitu duela, esango nuke, 18, hirugarren, aroarena, 19, 20, zazpi segunduren falta. 21, ordute bat. 21, jaso hori. aurreneko jasoa dira. Bi. Hola, azkoitiarra lanean. Bat. Hiru. Zapaleko hori, hiruki jarraitzen dugu. Ondo sartu oraingoan laugarrena. Eta Maseikoa harriarekin geratzen da mutil bakarra Jokin Eizmendi. Eta hor da, Jokin Eizmendi.
Aurreneko jasoldia, 6 segundu arte horretan, beraz esango luke aurrenekoa azkarrena, bota duela Jokine. Hiru. Bosgarrenaren goi amata. Zazpi. Horretik denbora zazte pixka bat, 20 segundu eskas. Zazpi badira. Zortzigarrena eskuetan. Eta zortzirekin. Beraz. Txistoa baloretzat. Eta azer jasoldia aurrenekoa. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. azken minutua favoretzat. 23. 24. 20 segundu eskas. 22. 26. 27. 27. Hor da Zarauztarra. Bat. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 6. 7. 18. 19. 20 jasoldi.
hogeita zazpi, hogeita zortzi, hogeita hamalau, hamabost segundo, hogeita hamabost, hogeita hamasei, hogeita hamazazpi, hogeita hamazazpi, jaun Andreok, hogeita hamazazpi. Eta orain, eta laburrena hasteko. Bat, bi, hiru, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamabost, hamasei, hamazazpi, hemezortzi, hogeita hiru, hogeita lau, hogeita bost, hogeita sei, hogeita sei, hora da, hogeita sei jaso hori. Arreta guztia, 85 kiloko harri horretakuna horrena, dibinitu. Aurreneko asoaldi aroak. Horta udane harria dietuta. Gerrira karri ondo giratu. Kolpe bat eta berditu harri hori. Bigarren asoaldia aroa. Ondo atera du harria lurretik. Eskuak aldatu herrian giratu sartu gorputzean, kolpe bat. Eta berditu hirugarren asoaldia. Lau. Bost. Seigarrena 17 urte dituen neska gazte honentzat. Seigarren asoaldia bikotena. Zazpigarrenaren bidean. Hor da, Aroa Sánchez gaztearen. Zazpigarrena. Bata bestere segida, 8garrena, gainean da hori ere. Eta horrela, ibiliko da saioa. Harri kubikoari ekiko diote orain. Txarteketan ari diren hiru bikotek, txanta librean, ibiliko da saioa. 125 kilo, 10 arroa.
Bi. Hiru. Lau. Bost. Hamaika. Hamabi. Hamairu. Hamalau. Hamabost. Hogeita bat. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Hogeita bost. Hogeita sei azkeneko segundua. Hogeita zazpi. Hogeita zazpiari. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bederatzi. Hamar. Hamaika. Hamabi. Hamazazpi. Hemezortzi. Hemeretzi. Hogei. Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi. Hogeita bederatzi. Hogeita hamar. Hogeita hamaika. Eta hogeita hamaika. Berrogeita bost segundu falta dira eta zen alako txapelketa ikusten ari gara. Eskertzeko da hemen atzetik egita dagoen lana, eskertzeko batek ikurdarari eta baita ere babesleari Kaltinor Filbeker Kooperatiba, Larrera Ikurtzak, bertako Iburbainoak eta Lataban Tailerra, eskerrik asko guzti hori zuen laguntzagatik eta orain 20 segundu besterik ez, bigarren lanerako prest, 10ko publikoa, Jokin Izmeti eta Izeta Laborrena. Azte giroa alegiako plazta nagusi honetan. Hor da Jokin. Bat. Bi.
Hiru. Lau. Bost. Hamar. Hamaika. Hamabi. Hamairu. Hamalau. Hemeretzi. Hogei. Hogeita bat minutua lanerako. Hogeita bi. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi. Hogeita bederatzi. Hogeita hamar. Hogeita hamar ezagita azkenetik, bai barruan. Hogeita hamaika. Hogeita hamaika. Ikusten ari garena. Eta ikustagun, 2 minutu hauek zer ematen duen. Bat, udane da, harriari. Eduta dauna 2, hor da aroa. 3. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzigarren jasoaldia. Bederatzi, bixi-bixi, hauek ere. Hamargarrena emandakoan. Hamaikagarrena orain. Hamabi. Hamairu. Hamalau. Hamabost. Hamasei. Saio politaren udan eta aroarena. Hamazazpi, denbora agurtzen. Hemezortzigarrena hor dute. Eta hemezortzi. Beste beteko gana, hemezortzi jasoaldi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Hogeita hamaika. Hogeita hamabi. Hogeita hamairu. Hogeita hamalau.
Berrogeita sei. Berrogeita zazpi. Berrogeita zortzi. Berrogeita behatzi. Berrogeita hamar. Berrogeita hamaika. Berrogeita hamaika. Ikaragarria, berrogeita hamaika. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Hamasei. Hamazazpi. Hemezortzi. Hemeretzi. Hogei. Hogeita bat. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita bederatzi. Hogeita hamar. Azkeneko minutua. Hogeita hamaika. Hogeita hamabi. Hogeita hamairu. Hogeita hamalau. Hogeita hamabost. Berrogei. Berrogeita bat. Berrogeita bi. Berrogeita hiru. Berrogeita lau. Berrogeita bost. Berrogeita bost. Horda, bat, jokera izmeti duzu, bi, hiru, lau, bost, sei, hamasei, hamazazpi, hemezortzi, hemeretzi, hogei, hogeita bat, hogeita bi, hogeita hiru, hogeita hamabi, hogeita hamairu, hogeita hamalau, hogeita hamabost, berrogei, berrogeita bat, berrogeita bi, hau da mate hau, berrogeita hiru, berrogeita hiru, hor da. Hemen dituzue gaurko saioari bere azkene harriarekin aroa epailei eta etebeko langilei gai honetan daudenai eskainitako jasoaldia ontzi erdialde atorrita Lazaren
50 kiloko bola hartuta, batean zein bestean, bola lurrean jarri gabe, pasatu udanerik, osteko alkarri, eta orain 17 urteko Urrieta gaztearen txanda, honek ere bide berdina, agurtua mailan daudenei, irrifarretxu, horta, plazan erdia, eta hor da, Udane Euskalaza, bere gaurko saioari bukaera politia emanez. Hemen dira, Arantxa Irazuzte eta gaurko landala enpresakoa, Euta sortziarri 13.025 kilo. Argazkiak aterata, puestas a una zelaiena eta Pablo Azpiazu. Unaroe, Goenatxo hirugarrena eta Mikel Lopategi urra! Arantxa Irazuzta eta Urko Zerda. Hor dituzue, txapelarekin, Udane Euskalaza eta Aroa Sánchez, Arantxa Irazuzta eta Urko